Euskaltel Euskadi taldearen aferari heldu behar digu eta lehen esan dizuegu Mikel Astorkiza da gurekin elkarrezketa esklusiboan. Mikel Gabon eta ongi etorri. Aitortu behar dizut, Mikel Astorkiza orain mundu guztiaren zat ezaguna da, baina urten arte nik behintzat ez zintudan ezagutzen eta pentsatzen dut gure ikusentzuletako askok ere ez. Nor da Mikel Astorkiza, nondik heldu da txirrendularitzara? Bueno, Mikel Astorkiza Bermeoko semida, txirrendularitza etorri gara, bueno, bakizu gure ni Euskaltelen abile amala urten biharrien eta bueno, Azkanionko pasan urtien ekainetan hasi ginen proiektu barri bet, BZPT taldea lortuteko eta lizentzia lortzeko eta bar, eta bueno, ba, neuri epotatzen horren ardurie eta bueno, arrazi ginen txirrendularitzan. Txirrendularitza zalea, kirol zalea? Kirol zalea bai, eta txirrendularitza ba bai, Euskaltel Euskadiko zalie bai ez, eskarmenta handiko erik niretzako esan da beste kirol batzuk edako eta gizau, bai, bueno, txirrendularitza bai, esan da nire batekoa. Mikel, eta taldeari heldu eta bere biziko egitasmoa proiektua zen eukaten. Lau urteetarako bolturreko lizentzia, egitasmo baikorra oso, aldaketa batzuk egin zenituzten. Noiz eta zergatik hasi zinen bide horrek etzuela iragarritako jarraipenik izango? Bueno, iragarritako jarraipenik hasikera datik ize. Zitzik hasi ginen, ba, bueno, zantzute, 2012-en hasi ginen antolatzen gauzek, lehenoko elkarrizketak egiten eta planteamentuak egiteko, eta lizentzia lortzeko bidien. Eta horrekin bile ginen, ba, bueno, urrizen, hau esaten da, sasoie duten zarana utzire, eta itzen zu planteamentu guztizek, eta horrazi ginen, eta gero ba, azaroan emango gendun ba, notiziona, eta laburteko lizentzia lortu gendun. Bai, hor momentuan be, ba, bueno, instituzioak krisis dela eta, ba, bueno, esaldu gendun, torri ziren gaur etxera, esaten, eta zelan zauen gauzie, eta ezin jauela ba, aurren mon, ba, aurretik, okin gendun akordiora. Eta hor guretzako, hor momentuen, jakin gendun, gure modelu, bere modelu, Euskaltel Euskadi izan dako modelue, eta hori izan zen gure helburu nagusia, hau lau urtetarako Euskaltel Euskadi eruti aurrera, ba apurtu zela. Erakundekin berriro negoziatzeko ahaleginik egin zenuten, beste babesle batzuetara jo zenuten, zenbaten gana, esan daiteken horren gana? Bueno, guk, instituzioekaz, eruek esan dauzkuien euren erabakize guk onartu egin dugu, horrek ekar dauz ondori zuek, hori azaldu dugu askotan, bai guk eskara zun berriro, eskatuten. Instituzioek hartu dugu euren erabakize, gizartean badakigu zelan dauen gauzie, langabezia zelan dauen arazo asko dauz, eta bueno, guk ulertu egiten dugu hori. Eta gu eskara zun berriro euren gana diru eskatu den. Zun gara, beste enpresa, munduan zehar ibili gara, bertotik hasitze, leko askotara zun gara, ba, dirua eta esponsor barrizek lortzea. Ondorengo historioa ezaguna da, Frantziako turra jokoan zen bitartean komunikabidei azaldu zenieten, seguraski Euskaltel Euskadi taldeak ez zuela jarraipenik izango, gero abuztuaren hasieran behin betirako amaituko zela, eta gero Fernando Alonsoren egitasmo hori agertu zen. Zerua zabaldu zitzaizuen? Egiz esan da, bai. Karo, guk ja zarratutekotan egon ginen, azaldu gendun hori gero taldeari eta jente guztizeri, eta bueno, ja horretzako guretzako esan zen ja prozesu bat, amaiera hon bat emoteko, tokaten den amaierie, proiektu honi, 17 urte dara magu proiektu hau bultzatzen, eta bueno, amaiera hon bat emoteko aldan posibleen, obiena. Eta, klaro, aukera hon bat badaukazu, Fernando Alonso etorri, eta bizontzako, ba, trato bat egiteko moduen, eta hori tratue, kaldintzako ona, geuretzako be, ona, txirrendularitzako mundurako be, ona, ba, guretzako esan zen, zeru eta, bueno, posgarria. Aurre akordio bat sinatu zenuten, hartu emanaren aurre akordio bat. Baina gero hori asko luzatu da, negoziaketak zer egin ziren, moteldu eta zergatik? Bueno, moteldu, hori prozeso bat da, bueno, hasiera da, amaitzuteko prozeso bat, behar duzu, epe batzuk bete, eta horrek epeak juntziren, etokaten den moduen. Haitzen zu, hori aurre akordioa, gero, etortzen dize, zeuretzera ikusten kontuk eta hori egin gendun tximiste baino harina, etorri ziren, ganera arazorik gabe, eta horre dena egon zen argitze garbi, eta gero hasi ginen, ba, tratu itzen, zelan egiteko gure tratu eta zelan lortu gure helburu nagusia, eta gure helburu nagusia zen, amaiera hon bat emotie, hainbet eta jente
gehiago estruktura hori ba, egotie lanien eta bueno, gure jentiri ba, amaiera hon bat emotien. Konfidentzialtasun klausula bat sinatu zenuten, baina alata guztiz ere komunikabidetara informazioa berriak filtratu dira. Egun hauetako egunkaria ikusi besterik ez dago. Egia da Euskaltelek hasiera batean Fernando Alonsori eskatu ziona baino gehiago jarri zuela gero mai gainean. Filtrazio asko egon dira. Da guk gure aldetik zintzotasunera jokatu du. Eta hori argitze garbi izan bide. Gure aldetik ez da egon grano bat ez dugu esan, ez dugu deitzu inori bez, eta okintzu, al revés. Etorra asko jente asko, eskatu den informazio, esaten ia zelan duen gauzi, eta zekutzen du, amaitu arte ez dugu esango zebez. Eta gu, jungara malgotasunegaz. Usan dugu gauze batzuk, gero malgotasunegaz jungara, eta gitxike, ba, trato batera altzeko, ba, ailegateko moduen. Eta guk uste, guk egin duguz, geure aldetik, aldogun gauze posiblena, oza, dana. Argitaratu da, esku aldaketa horretan Euskaltelek diru askatzen zuela. Egia da? Ez. Gezurre, hori ez da egize. Tratu da, ez da esan hartun, esan da, emon. Aipatu da bestalde, egoitza aldaketak, hau da, Asturiasera eramateak eta horrek berarekin zekartzan aldaketa fiskalak ere, baldintzatu dutela akordia. Hori ere egia da? Bez, gu baldintzak ez du imini. Guzun gara, trato bat eltzera eta malgotasunegaz. Eta hori ez dagoen zalantzan erogin jarri euren osotasunez. Genera, normala da, eurek imitxe egoitza, euren eroku da bian tokizien eta guk ez du egin ezebez. Hori, bueno, baldintza modura imitxe, berton geratuti egoitza edo ezetako bez. Ikuskaketa eta auditoria egin zizuetela ez dauka aitortu duzu, hor aldibarean iraduki dute ezkutuko zerbait edo kontu zikinen bat gardentasun falta edo egon ote ziteken? Horren filtrazio da ja beste pauso bat emoten dago horren filtrazioa. Ja, geure reputazioen kontra du. Osea, gut daukagu, osea, argitxe garbi, ez dago arazorik, eta nonok hori esaten badauen, ja, Euskaltel markan kontra jarriten da. Eta guk ezin dugu hori erantzun barik itxi. Eta ona gatoz hori azaltzeko, eta argitxe garbi, ez dagoen ezebez. Eta badaude, bueno, jente asko daki hori, eta ez dagoen arazorik horretaz. Bizikleta hornitzaile, erropa hornitzaile, eta bar, horrelako kontratua gindarren zenituzten, horrelako zerbait ezarri nahi izan duzue? Bez. Ez dagoen guk berriro esango txut. Hasi gara trato bat egiteko, hori tratu esan da guretzako trato on bat, zeitzik guk geuden egoera txar baten, eta tratu esango zen guretzako total ona. Eta ona esan da gauzie guk zelan egin gautzagu baldintzak gauza hon bat lortzeko. Euskaltelek bere eskura zeuzkan ahalegin guztiek egin ditu eta malgutasunez jokatu du? Ba bai, nik Euskalteletak hori nik neue bai, zago jute esan ez dakot, nik okin balegi dut orain eskutan eta apurtuteko erie. Konfidentatzen tratu hori apurtuko nik dut hauntzen momentuen. Azalduteko gauze guztizek eta nik presna hori itzeko. Zerbaiten damurik baduzu, Mikel? Ez, benetan. Beste gauze batzutan igual bai. Esango zazu igual, urte hau ibiltzarena, bai, ingo zandoten hau edo hobeto. Bai, honetaz, eze bez. Konfidentziatasun klausula dela eta ezin duzu hemen gurekin debatean jarraitu, eta egunen batean hori hausteko moduri balego, jakizu debatean behintzat, eta zalean, neurri batean behintzat. Edo taldea, barkatu, zaleenare bat denez neurri batean, zaleek ere eskertuko luketela guztiaren egia jakitea, eta debateko ateak behintzat, zabalik izango dituzula. Mila esker, Javier. Mila esker zuri, Mikel, eta zorte aurrerantzean.